Kaixo eta ongi etorriak, beste egun batez, Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean, Josean Iturralde, Goldarazko nekazari eta abeltzainarekin solastuko gara, bigarren atalean, Pampi Mailarinekin egonen gara, bera ekia biodendako nagusia dugu, eta bera solastuko zaigu, produkzio eta salmenta ekologikoaren inguruan. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, Julen eta Itxaso Iriarterekin egonen gara, beraiek Donesteben badute oioen granja kozkor bat, eta beraiek kontatuko digute nola dabiltzan lanean. Saioaren hasieran esan dugun bezala, lehenbiziko atalean, Irurtzun aldera joanen gara, ez konkretuki Irurtzunera, baizik eta Imotz Baiarako Goldaraz herrira, eta han bizi da Josean Iturralde, nekazari eta abeltzaina, eta halaxe da ez Josean, azkenean Nafarroa ez da oso ondia, baina leku txiki eta pollita asko badire behar bada ez direnak oso ezagunak, eta Goldarazen horrelako herri batean bizi zara ez Josean, halaxe da ez? Halaxe da, bai. Bai, jendea zentratzeko pixka bat, Irurtzundik hurbil dago Goldaraz, Imotz Baiararen barruan, zer nolako Baiara dugu Imotz? Zenbatxo herri daude eta... Bai, Imotz dago hemen Irurtzungo bi aizpetartea pasa eta lehenbiziko Baiara gurea da, Imotz. Hemen 8 herri gara, Baiara honetan, etxaleku nagusiena, hor daukagu udaletxea, eta gero, hori ez esango nintzuke, herri txikiak denak, biztanle gehien ditu etxaleku oskoz eta latasak, hor dabiltza 80 persona edo gutxi gora bera, ez, bakoitzean, eta gero bestea, 40 eta piko inguru, ez. Eta hori denen artean 240 biztanle edo horrela. Jo, maski herri txikiak, eta suposatzen dut, jende haunitz ere ez dakit hor nekazaritza eta abeltzantza landuko dela, ez? Herri txikia dire, baina lur sailak ere izango dituzte, eta landu behar, ez? Bai, hala da. Egia esan herri batzutan gehiago, beste batzutan baina oraindik mantentzen da, bai, nekazaritza mantentzen da, eta, pixkanaka, ez? Toki guztietan izan da beraka da, ez? Urte askotan beraka da, ez? Abeltzain munduan eta horrela. Orain, proiektu berri batzuk badaude eta, igual suspertuko den moduan ikusten dugu, baina. Bai, pixka bat zentratuak ja zurean, Josean, zu azkenean biziak buelta asko ematen ditu, lan munduak ere, eta zuk ere, bilbide luzea edo ezberdina izan duzu, eta, zu kontatuko diguzu hobekio ez, baina momentuan, abeltzantzatik bizi zara, hauntzetatik, gasna inez eta esnekiak, eta baita ere, zure bikotea eta labarekin arrauntz ekologikoak ekoizten dituzue, baina, zure ibilbidea hasierakoa desberdina izan zen, ez? Zuk ere zautuzu pixo bat fabrika mundua eta zer den, ez? Bai. Hemen toki guztietan bezala, gu beti danik nekazaritza izan dugu etxean, ez? Gurasoak hortatik bizi ginen, ez? Familia, eta baina gero hasi ginenean edo horrela, bakoitzak bere bidea egin behar genuen edo soldata ere irabazi behar, ez? Baina, beti etxetik laguntza ematen eta horrela herri askotan edo baserri askotan gertatzen den bezala, eta ni 23 urtekin edo horrela, hasi nintzen ja fabriketan lan egiten eta jo nituen horre 17 urte 20 inguru, ez? Eta gero ja, betu aurreko krisialdearekin hori gertatu zen, ez? Ni beti gogoa nuen zerbait egiteko baserrian, zerbait ontatik bizitzeko, eta aurreko krisiak eman zidan bultzada, ez? Zenatik lantokian edo horrela gauzak okertzen hasi ziren, eta erabaki nuen, momentu hori iritsi zela, eta horre hasi ginen, nire Andrearekin eta horrela hasi ginen pentsatzen, eta pentsatu genuen lehenbiziko ekologikoan ekoiztu behar genuela, eta olioa jarri genituen. Lehenbiziko proiektua egin genuen oliategiarena. Eta hori pixka bat finkatu zelaiken, 2 urte ondoren,
ba hori ardiak, gu betidanik ardiak dituen, baina, bueno, ikusi genuen ere hauntzarekin zerbait egin genezakela, ez? Gaina gure herri honetan ditugun basoak eta horrela, pues egokiak dira olako animaliak izateko. Dena ezagutuz joan behar da, ez? Guk hauntzak inoiz ez genituen izan, eta, bueno, izan da ere pixka bat ikastaroa, ez? Mundu honetan beti ikasten ari zara ere. Bai. Eta orduan, Eta hauntzak jarri genituen, eta hauntzarekin eta horrela jarri ondoren, ba, pentsatu genuen esneekin hastea, eta orduan Karmeleren alaba gazte proiektu inkorporatu da, ATP o esaten den bezala, pues hori inkorporatu. Bai, inkorporatu da guain dela urte bat edo horrela, inkorporatu da pues, ekoiztera, ez, gurekin batera ba hori, abeltzaintzan, eta hori, horrela gure egiteko gauzak. Bai, horren arrautza ekologikoak ekoizten hasieran oioekin, eta gero hauntzaren proiektu ere sortu zen. Hauntzarekin, ze produktu atipat esnea ere jeizten hasi zineten, zer da ekoizten duzuen hauntzarekin? Bai, gehiena edo nagusiena, ez, produktu nagusiena da gazta. Gazta egiten dugu. Bakarrik egiten dugu, gazta mota bat, baina, gero komerzializatzen dugu bai ondua edo esan dezagun freskua, ez? Eta gero jogurra ere. Esnearekin egindako jogurra, bai. Bai, hauntzaren esnekiak edo hauntzaren gasna, produktua behar bada, ez ezagun ez dugu esanen, baina gutxiago konsumitzen zena, baina bai behar bada poliki moda edo ezagutzen ari da jendea gehiago, eta suporatzen du konsumitzen ere, ez? Bai, guk hasi gineleken, begira, hasi ginen anekdota baten ondorez, nik hemen sortu zitzaidan genituen hauntzak pixka batzuk, baino mendikoak, ez? Genituen eta gero hemen etorri zen gizon bat bere hiloba, pues hori, zuela intolerantzia laktosari eta horrela, eta ber salduko nion hauntza bat, esan zidan. Eta esan, nireak ez dira esnetakoak, ez dakit, nagolen baduzu, baten bat igual hobekizio produzitzen duna, pues salduko dizut, edo horrela egin genuen tratua, eta hortikan berak bilatu zituen beste hauntza batzuk joan zen Zamoraraino, eta hango, granja benetakoetatik ekarri zituen hauntza batzuk esnetarako. Eta horrekin hasi zen, eta nik hortik esan nuen, hemen badago zerbait, intolerantzia hori eta horrela, eta laktosaren mundu hori eta horrela, hasi zen begiratzen, eta hauntzaren esnekiak ez du hainbeste laktosa behiarenak haina, ez? Eta jende askorendako osasungarriago egiten da horregatik, digestibleagoa delako. Eta esan nuen, hasi ginen hortik begiratzen, eta gizon horrek ekarri zidan hango aker benetako bat txikia, baina genetika aldetik eta horrela, eta esan nuen, hau niretako seinale bat bezala da, eta esan nuen, hasiko gara. Eta hortik hasi nintzen ekartzen hauntzak esnetakoak eta horrela, baina, denain erraza ikusten genuen bezala ez da izan ere, hemen bakitzen nekazaritza munduan, beti badode gora berak, eta horrela, eta esate dizute, hau da ikastaro bat, nik orain finkatu gara produkzioan, eta horrela, baina gostatzaigu, zeratik, kanpotik ekartzen duzun hazin da, adaptazioa, eta horrela, gostatzen zaio, eta galerak ere izaten di, ez? Eta orain arte, esan dezagun hauntzarekin gostatzaigu finkatzea, hori, ez? Etekin normal bat edo esan dezagun, ez? Baina, alde hortatik, ala ere pozik gaude, ja pixkanaka ezagutzen da gehiago gure produktua, eta gehiago, esan duzuna, ez? Modan edo horrela, baina gero eta gehiago, demanda gehiago eskatzen da, hauntzaren gaztarena, eta ikusten dugu, etorkizuna badaukala. Momentuan hartaldea zenbat burukin edo zabiltza edo... Orain gabiltza 65, 70 arte horretan, bai.
Eta, bueno, ez dakite gaz daiteko edo gas nahiteko piko desberdinak izaten dire, noiz izaten da pixua denboraldia? Bai, hor pixka bat, bai, esan dizut, ikasi behar da pixka bat, baina, claro, ateratzen zarenean merkatura, ba, urte, gertatzen da, egiten duzu, bezeroak egiten dituzu, eta demanda da urte osokoa, ez? Eta hor gabiltza, ba hori, piko horiek, claro, guk gure produkzioa egiten dugu, gehien bat, martxotik hasita urri arte, eta gero negua deskansoan pasatzen dute, baina jendeak neguan ere nahi du gazna. Eta orduan hor galbitza hartaldea ondituko dugu, pixka bat, ez? Gure asmoa da iristea 120 burura edo horrela, ez? Eta horrekin igual, pues horrela neguko demanda hori, edo udazkenetik hasita udaberriraineko demanda hori ere betetzeko asmoa, ez? Eta, bueno, hor galbitza, bueno, pixkanaka. Bai, diversifikatzekin, edo esan ekologikoan izatekin bai hauntzak, baita ere oioak, arrautzak ekoizteko, beti ere diversifikazio horrek askotan konpensatzen du, ez? Gora berak, edo bat hobekio saltzen da, beste gutxixo, ez da esklusibidade hori produktu batera eta horren menpe egotea, ez? Horrela, bueno, pixo konpensazioak izate aldire, ez? Bai, nik uste ona dela, zengatiken, bueno, merkatuan dena ez da joaten beti neurri berdina, ez? Gora berak izaten die eta zeko esaten duzuna, ez? Pues igual momentu batean, orain arrautza ekologikoak ere bere indarra dauka, jendeak estimatzen nahi da produktu hori, ez? Eta horrela, baina, bueno, horre badira beste produktu batzuk ere ikusi dutuela merkatua ona dagoela eta oilategi nahiko ondiz kamarrak jartzen, hori, ekologikoan edo esaten dutena daudela, eta horiek ere, bueno, ikusiko dugu, abertze etorkizunean mantentzen den bere balioa, ez? Daukan balioa orain edo ez, eta alde hortatik izan daitezke etorkizunara igual, pues, ez hain rentable izatea, por ejemplo, eta, bueno, pues, konpentsatzea, pues, badaukazu beste bat, ez? Edo alderantzi, hauntzaren kontua orain modan dago, baina etorkizunera berea, pues, ez dakit, hori beti, bai, ona da, diversifikatzea, nik ala ikusten du, baina. Orduan, kalitatezko produktuak goizten dituzue, ekologikoan eta goldaraztik, salmentak, nora bideratzen dituzue, nola egiten duzue salmenta? A ber, distribuzio gehiena egiten dut nik neronek, ez? Bai Karmel eta bere alaba, oilategian edo gaznategian pasaten dute denbora gehiena, eta nik distribuzioarena egiten dut, eta eramaten dugu Iruñeko dendetara, auzoko dendetara, eta, bueno, jatetxeren bat edo beste ere bai, hemen inguruan, eta gero zerbait ere hori Donosti aldera. Bai, pixo bat zonaldean, eta, bueno, beti ere bada ekologikoko produktuak saltzeko edo, bada, plataforma bat, edo elkarte bat, edo ekoalde, ez egite horre sartu ez edeten, edo? Bai, hori sortu zen hori ez, ekoalde proiektua, hor nonbait sortu zen, hori ez, ekologikoan ekoizten ari garenok, bueno, ez dena, baina askok, hori ikusten genuen, gure kabuz ezin ginela iritsi, demanda guzietara, ez? Eta hor bat zegoela bide bat, non laguntzen genezake, pues hori, ez? Denon artean, izatea proiektu hori, eta hortik denak gure produktuak bildu, eta hortik banaketa osoak egiteko, ez? Dendariek edo bezeroek horrezka dezakete ez bakarri produktuak, baizik eta gehiago, beren beharren arabera, eta toki batean, ez? Toki batean, eta distribuidora bat gisa funtzionatzen du, baina da nolabait gure aldetik, ekoizleen aldetik, ekologikoen gauden ekoizleen aldetik, zuzenean, hor eskaintzen ditugu gure produktuak aman komunian. Hori da, azkenean, ate guztiak ongi etorria dire, ez? Bueno, zuek zuen partetik egiten duzu distribuzioa, ekoalde hor dago ere behar izan ezkero, eta, bueno, dana ongi etorria da, ez? Bai, eta denborarekin ere
baita ere, guk, claro, badugu gure bezeroak eta gustatzen zaigu zaintzea zuzenean eta gustatzen zaigu igual pixka bat ustea beste baten esku gure produktuen zabaltzekatu zena, ez? Baina bai, indarra, nik pentsatzen dut indarra hartuko duela eta bai, eta gero gainera beraien bitartez toki gehiagoetara iritsi zaitezke eta bueno, bai, alde hortatik oso aberasgarria da, ez? Salmentan egiteko, bai. Zongi Josean ikusten dugu, fabrikan ibili ondotik, berriz ere zure sustraietara bueltatu zarela, beti ere zuek baserria eta etxea hazienda izan duzue, eta seguru nago bizi kalitate oso ona dela hori, herri txiki batean bizi, haziendarekin, naturan, eta horrek balore handia du, eta espero dugu jarrai dezazutela horrela, disfrutatzen, eta garrantzitsua dena, konsumitzaileak ere erantzutea, baloratzea horrelako herrietan egiten diren produktuak, eta ez beste leku edo produktu industrial handi horiek, nahiz eta askotan izen bere izan edo zigilu bere izan, baina atzetik ez dago gauza bera. Esan dagoa, Josean, mila esker eta jarraitu orain arte bezala lanean, ondo segi? Bale, oso ongi, eskerrik asko. Bigarren atal honetan, Berriozar aldera eginen dugu salto eta hortxe dugu Pampi Mailarin, iparraldeko gizona, urte kuadrilla bat Berriozarren bizitzen, eta lehen Joseanekin solastu gara ekologiko ekoizle ikuspegitik, bera nola bizi duen Joseanek, nola ekoizten duen, eta Pampik, orain dela ja urte kuadrilla bat Pampi, zuk erabaki zenuen, ekologikoa zela gizartearen, gizakion etorkizuna pixka bat osasuntsu bizitzeko eta gauza behar bezala egiteko, eta zu izan zinen, Nafarro mailan lehenbizikotakoa ekologikoaren inguruko denda bat irekitzen ez, eta ekia biodenda ireki zenuen ja orain dela urte kuadrilla bat ez, Pampi, zer moduz? Bai, lehenik Iruñean ireki nuen denda, eta gero nire egian Berriozarren, eta orain, geratzen naiz hori ekia biodenda, Berriozarko ekia biodenda gestionatzen. 10 urte orain, denda txikia da, baina, Berriozarko jendearekin, ari gara pixka bat zabaltzen ekologiaren kultura. Bai, hori da. Zu hasi zinelikan ekologiko produktuak saltzen eta ekologiko munduan lan egiten, egia esan, jendeari azaldu behar zitzaion zer zen produktu ekologikoak, ez? Garai hartan, orain dela 20 urte pasatxo, oraindik ez ezaguna zen iaia, ez? Hori hala zen, ez? Eta orain urte kuadrilla pasata gero, jendeak behintzat badaki zer den eta barneratu duen zer den ekologikoa, ez? Dola 20 urte gertatzen zena zen negozio edo konexio estilo hori lotua zen veganismo edo vegetariano kontuarekin, badazki jaleen kontuarekin, eta nik irekitzean argi nuen, sartu nituela mota guztietako produktuak bai arragi, bai, denboran aurkitzen nituenak, claro. Eta aurkion jarri ginoen, hasieratik chorizo, hasieran igualetzen chorizo ekologikorik, baina, kalitatezko chorizoak zeuden, eta bilatzen ginoen, astapenean Frantzian, eta hori udaiazpiko eta horako gauzak, eta pixkat hori argitu zuen, nola hori, pentsatzen zutelako jendek ekologiko zera bagazki jaleen kontua, bakotxak aukeratzen du, nahi duena, bere bizi estiloaren arabera, bena ekologikoa da, ekoizteko modu bat, lurra zaintzeko irtenbidea, izango nuke. Bai, eta zure kasuan, poliki dendan erakusten, azaltzen, produktu berriak ekartzen, momentua da, gaur egunean produktu asko direla. Ekologikoan, salgai zure dendan, ez? Bai, produktu asko daude, azkenean jarri behar dituzu
produktu asko, barietate behar da, beste nazia jendeak nahi du dena leku berean, eta hori, klaro, orain ez gaude bakarrak munduan, denboran, pues bai, bakarraketakoak ginen, baina orain, badago eskaintza frango, eta, bueno, pues ja, zailago da, nire ustez orain, bai. Bai. Beti ere zu garbi zenuen hasiera-hasieratik, iparraldean ere, bueno, ikuspegi horretan aurreratuagoak egondu zarete beti, hemen hegoaldean kostatu da mundu honetan sartzea eta konsumitzaileak ere hori barneratzea, eta garbi duzu ez, azkenean guk ahotik sartzen duguna, badu zerikusi handia gure osasunarean, ez? Claro, gara jaten duguna, hori ja noizbait, hori jabetuz behar da, garela jaten duguna, eta goizala berant, pagatzen da, edo pagatzen da onerako, edo pagatzen da txagerako txarto jaten bada. Bai. Hori bai, argi dago, bena ez da bakarrik osasunarako, esan dut, koherentea gaude, beti nigar egiten du klima aldaketa eta ze gaizki goazen eta hori. Koherentea gara gure diskursoarekin ere, nolabait, bideratu behar dugu konsumo responsable bat, guretako bena lugaren dako ere, ez du balio nigar egitea ez badugu guk indar bat egiten, laulari guziak, ekologiko aukeratu duten nekazari guziak lagunduz haien produktua erosiz. Beraz, nire uste dut, gaude bi gauza, bataz osasuna, baina bestea lugaren osasuna. Hori da, garbi dago hori, eta ez da egitorun konsumitzaileak Berriozar bezalako herri handi bat, biztanle handia dago Berriozarren, iritsi zen bapatean alarma egoera hau, ni horrek espero zuen edo espero ez genuen egoera bat, eta bapatean konfinamentua, denda txikietan erosten altzen, nola izan du eragina, zure biodendan ekian guzti honek, eta nola erantzun du konsumitzaileak guzti honekin? Bueno, hor ja, agertu da konfinamenduan lokala erostekoaren beharra, ez? Ze importantzia dugunok denda txikiak herri handi, bena herri txiki batean, auzo txiki batean, edo herri txiki batean, ze importantzia dugunok hemen egotea, ez? Etxetik hurbil eta hori nolabait nabaritu dugu, zonbat jende etorri den, ez? Eta gure gana, konsumidore frango dago berozaken. Claro, konfinamendutik kanpo hori da, zabaltzen da, diluitzen da, jendeak ja beste aukerak aukeren gana doa, eta ala da negozioa, komertzioa hori. Bena, hori agertu da, badago konsumitzaile jango dira, eta hor ikusi dute, nire ustez nabarmendu behar dugu guk, konsumo lokala, ez? Bertako importantzia dutela bertako denda txikiak, azkenean bizi ematen dugulako egiari, eta hori beste atal bat, ez? Pixka bat, el tejido sozial erdaz esaten da, zaitu, ez? Egiaren bizitza komertzio txikiak mantendu behar dira. Beharrezkoa gara hemen egionetan, eta hor, COVID, egoera honen ondoren, Berriozarren biltzen ari gara, beste komertzioenekin, nolabait, jabe arazteko jendeari, aukera hori, bai, enplegua mantentzeko, importanta dela. Lokalean bertan, herrian bertan, erostea. Bai, hori da, azkenean osasuna zaindu behar den bezala, bai personana eta bai zuk esan duzu bezala askiongi inguruaren osasuna zaindu behar den bezala, herri txikiaren osasuna zaindu behar da, auzoetako osasuna, eta, pixka bat askotan horrelako egoerak balio dute pixka bat geratu, pentsatu, hausnartu, eta ongi jokatzeko, ez, azkenean.
Nire ustez bai, bueno, denetarik izango da, ez? Bena uste dut, bai, balio izan duela, jendia pentsadazteko eta, zai, naiz ben, joaten naiz ez dakit nora kilometroak egitera, egunero erosketek egitera, eta hemen bertan badaukat, eta pixka bat kalkuloak egin, eta, hori. Pentsatu gara da, bai. Entzak esango du, Gure egin ahalak egin dugu, COVID egoean, kostatu adaptatuko gara lan egiteko moldearekin, WhatsApp erabili, etxera eraman, lana guk adibidez, lana izan dugu, ez bezala. Nolabait, gure bezeroak atenditu ditugu gure ahal bezain ongi. Bai, eta pixka bat ez da bukatzen jateko Panpi, pixka bat zuen dendan, zer moz dago Nafarroan ekologiko produktu aldetikan, Nafarroa oso desberdina badakigu badela, iparraldea ezeagoa, berdeagoa, hegoaldea idorragoa, produktu haunitz eta desberdinak. Hala da, zuek aukera izaten duzuen, Berriozarren Orzabeteko katuak erdian, pixka bat, biltzen alduzuen Nafarro bazter guztietako produktu ekologikoak? Bai, azken finean, orain badia tresnak sortu dira poliki, biltzeko gauza da ekoiztea, bena gero saldu behar da, eta azkenean nekazariak ez badira biltzen haien artean tresna bat sortzeko banaketa hori egiteko, zaila da, batzuk ibiltzen dira haien kabuz, batzutan ezin da labean eta hierran egon, ez? Horren behar da, pixka, banaketa hori landu eta bildu eta tresna bat sortu, hori banaketa hori egiteko. Mena horrein, instrumentoa badaude, eta bai, jasotzen alda denetarik, bai Nafarro egotik, iparetik, eta hori ez da gazorik. Batzutan Berriozar, ez da Iruñaren erdian, eta, egoten da pixka bat izkin batean, eta batzuei zaila egiten zaie onat etortzea. Bai, batzutan, azkenean gogoa izan ezkero gogoadunak egiten aldu, eta, pixo bat borondatea jarri dezala jendeak, eta pena merezi du esfortzu bat egitea. Bai. Oso ongi Panpi, eskerrak eman, zuk apostu egin zenuen ez atzo, baizik eta orain dela urte asko ekologikoaren ingurutik bizia ateratzeko, pixka bat gizarteari, konsumitzaileari erakusteko zein den bidea, eta baita ere nola ez, gero eta garrantzitsuagoa dena, inguru giroa zaindu behar dugu, eta denak eskutik joan behar dugu, pausu txiki horiek denak batera emanaz. Bagoratu ikusentzulei hor zaudetela ez, Berriozarren, ikia biodendan, eta momentu zaietan hor ondu zarete, alarma egoeran ere jendeari zerbitzu kalitatezko produktuak eskaintzen, orain ez dadia jendea batean zuetaz atzendu, eta jarrai dezala lehen bezala zuekin kontatzen. Eskerrik asko Panpi, eta mila eskerritu duzulagatik. Ongi, are. Beste bat arte, aio. Zer, segur. Azken atal honetan, Donestebe aldera joanen gara, eta badakizue, orain dela uste pare bat iaia, anaiarreba batzuk, Julen Iriarte eta Itxaso Iriarte anaiarrebek, erabaki zutela pixka bat, nekazaritza edo abeltzantza sektoretik bizitzea, horretarako, bikola kaxerna oiategi berria montatu zuten, eta halaxe da ez Julen eta Itxaso, familian, sektore honetan, bizi oso iaia du urte pilo bat egon du da lanean, baina zuek ere, nozbait ere etorkizuna nubaitetik landu bartzen, dire bide asko, eta zuek bidea hartu zenuten ez? Bai, zan zen hola derrepentine, lehen guztien hola pixko zolaztu ginen. Gure laina badin joan, eta, itxean hola beti solazian, bertze bi granja gehiago, beti, erdi tonteritan bezala, eta azkenin animatu ginen, eta,
hementxe gaude. Ez ginen espero, baina, bai, Bai, hola Hori da. sortatu da. bai, hori da, azkenean anai arrebak izatekin, bile gazteak, badakigu oioen sektorea ere, ez da behiak bezala, esneko behiak bezala jaitsi bar direla oiuak, baina, arrautzak ematen dute, eta nahiz eta teknologikoki dana oso aurreratua izan, jarraipen bat behar da, egunero pixo bat hor egon behar da, guain ere astegura dugu, eta hor zaudete ere lanean, eta itxaso ezagit, 2019an ja beste bi granja, bi nabeak ireki zen dituzten, ja dana berritua, hasieran uste zenuten eta orain, ja martxa hartua duzu edo? Bai, ja. Azken finin, jende gehiago, anaietan gaude, atxan laguntza behar dara bai, esperientzia puntua badu, guk ez duguna. Eta, ez dugu, moldatzen gara itzongi, ez dugu problemik. Hori da, jendeek esanen du arrautzak, baina arrautza horiek jatekoak dire, ez, jendere argituko diogu, zuek azkenean agropekuaren abarrantzat egiten duzuen lana ez, eta ekoizten dituzuen arrautze guztiak, gero eramaten dituzte pixka bat, hortikan oilaskoak ateratzeko, ez, inkubadoratan sartu eta oilaskoak ateratzeko, ez, Julen? Bai, eta hori bada jende galdetzen digut, arrautziak konsumoak diren, eta ez, eta azkenin burutan sartuko zaiote. Ez, guri dire, arrautzak inkubatzeko, eta gero hortikan, oilaskoak azitzeko eta konsumoko aragiko saltzen direnak, berniziritan, eta, Bai, hori da, azkenean oilasko asko jaten da gaur egunean, agropekoaren abarra badakigu enpresa oso potentea dela, eta bereiek oilaskoak izateko, bereiek ziklo oso egiten dute azkenean, ez? Pentsutik hasita ez, eta oilasko horiek saltzeko, behar dire arrautzak izan lehenbiziko, oilaskoa sortzeko. Eta itxaso, hola da ez, azkenean agropekoaren abarra hau AN honek dana du, ziklo osoa du berak lotua ez? Bai, ala du, beraiek badute, gubera granja, batuzte inkubadora, batuzte denda, badute piensuan almazena, azkenien da kadena bat ezala, ez? Bai, eta zuen kasuan, momentuan 4 nabe dituzue, 4 oilategi bezala, eta ez dakit urte osoan zehar behar duzue arrautzeak ekoiztu, nola antolatzen duzu orokorki? Hasieran hasten gara, lotia sartzen delik, gazteak dire oiuak, hasten dira galtzik batzen denborara, zartan direneko, zartu. Gazte daudenek egiten dute beraien tope arrautzina, eta gero zartzera daudelik kentzen dire. Orduan egiten da, bazio sanitarioa, garbitzen dire granjak, saiatzen gara lauek batin garbitzen, beraien tarten ez kutsatzeko. Orduan garbiketa, bazio sanitarioa egiten da, lau granjak batin. Orduan garbitzen da dena, desinfektatzen da, eta dago pres hurrengo lotia etortzeko. Bai, eta, garbitasuna, badakigu oilategietan ezinbestekoa dela, higiene hori eritasunak eta kontrolatzeko, zuen kasuan, pandemia honek, COVID-19ak, neurriak hartu behar ziren orokorki gizartean, baina zuentzat, bestelako neurri berezirik behar badez duzu hartu, ez? Azkenan lehendik ere, neurri horiek kontutan izaten dituzu, ez, oilategietan? Bai, hemen etxekoa gaude lanean eta ez dugu lago neurrerik hartu. Eta, gu lanean berdin ziritu dugu. Bai, saiatu garena, arrautzak esketortzen diren txoferrekin eta pixkat ez kontaktua inbertze edukitzen. Baina, bestenaz, berdin, lo único nabaritu dena da, demanda gehi izan du da estrangerotik eta konfinamentu garaian haitu gara esportatzen arrautza Espainiatik kanpora. Bai. Motiboa ez dakit, zer gaitik, baina demanda gehi izan du da kanpotikan eta haitek bera, aukera izan du saltzeko kanpora eta, aprobetxatu du. Bai. Zuen kasuan, arrautza pilo batez, egunero, ezagit noiz izaten da, noiz etortzen dire arrautzoiek biltzera? Etortzen dire, astin 2 aldiz, etortzen da trailerra, eta eramaten juzte karrotan edo paletan, segun ze tokatzen zaigun, ez? Eramaten dute Marzillako inkubadorara, gehien bat, batzutan eramaten dute bai Zumaiako inkubadorara, baina, moldatzen gara inkubadora joekin, dena dago planeatua, dena dautua, Bai, zuen kasuan, zuen diru iturria da, ateratzen den arrautze bakoitzeko.
gutxorera horrela da, ez? Azkenen behar duzue, Bai. arrautzeko puruak, zuek diru-sarrerak izateko, ez? Bai, hori da, urtean segun nola baten den arrautzan produkzioa, pues, hortik atzitzen dugu. Urte gonak, zaten dire, urte txarrak, Bai. segun hortaz, saiatu behar dugu, iua alekta hauekin zaintzen eta hortik bizi garela. Bai, dana teknologikoki oso aurreratua duzu, ez? Ez dakit, pentsua, ura, temperatura, argitasuna, dana, kontrolatua dago, ez? Zuek ez duzu gauza hundirik egiten alde hortatik, ez? Kontrolatua Bai, dago. dena kontrolatua dago, bai. Horien bat, importantina da azkenin oiua komodo egotia, ez? Dena eskure izatea. Arroltzia patzeko tokia, ura, janaria, lur ona, biruta ona behar dute, humedadirik ez, temperatura bastante iguala, holako gauzak. Bai, eta zuen lana bat izaten da, arraultza horiek biltzeko ere automatizatua da, ez? Izan du ginen, iaz uste duzela, izan du ginen kaxernan zuen oiategian, grabaketa egiten, erreportai bat egiten, gauza automatizatua duzu ere bilketa, ez? Bai, daude, launabiak dago zentralizatua almazen batera, eta hor dago robota arrautzak biltzeko. Baina, beharrik orairik, eskuz, zen biabli izan erratako maneri nahi bat arrautzak biltzea egun batean. Egun guztien pasatu beharko ginen eta hoi ere ez da gauza. Bai, zuen eguneroko martxa nola izaten da, zein da zuen lana bat ipat? Goizean beti bezala, joan, kusi makinak ongi den automatikoa da, baina automatikoak ere batzutan ez du ongiten. Aberiak eta gauzoiek, begitu pixko nola dagoen, eta azten garaia, bueltak ematen barrenin. Usteko, barreneko arroltzi biltzeko, oiua nola dagoen, gero biltzeitu arroltzik, goiz eta eguardi aldera, porque goizin ez dute arroltzea honiz batzen, batzen dute eguardin amekatik, más o menos ez, amekatik antzin, arroltze bastante, gero, berriz, bertze buelta bat eman, hola dago goizin, buelta eman, arroltzi bildu, hola más o menos dena. Bai, azken finean, kontrolana da bat ipat, ez? Bai, kamio etortzen dira lagundu pixka bat, ez? Kargatzen da pixka bat teri, eta izatekin famili bat, hortara dedikatzen zaretenak, beti ere aisialdirako denbora gehiago ematen, ez? Batek baldin modu planen bat, gaur zugeratu ni, ongi moldatzen zarete alde hortatik, ez? Izan ezkero persona bakarra hortara dedikatzen dena, asteko 7 egunak, denbora egunero enbarko zen horrez. Bai, ongi eramateko, ongi, 3 lagun behar dire. Baina, moldatzen gara, azkenin bate gauzat badu, 2 lagunek ere egiten alduzu, eta beti bada taktia gauza egiteko, ez da problemarik asuntu, eta laguniko asteburuak hor daudela, torri barra direla, eta hoize da problemarik gaudena, astez berdin zego, asteburuak beti hor lotua dela. Hotzi izaten da puskar. Bai, hasi zinetenetik 2019an orain arte zer aldatu da? Ez egit, oioko pura handitu duzue, edo nahiko berdin zaudete, estabilidade balortu duzue eta mantentzen duzu estabilidade hori? Indu bikoiztu dugu, azkerin oioko purua, lehen bagintzen 16.000, binabekin orain launabekin dugu 32.000 hora más o menos. Bai. Makinariare aldatu da, egin da pixkot modernizatu, eta horrek ere laguntzen du. Bai, hori da, baina hasi zinetenetik zuen kaxerna oiategi berrian, berdin zaudete, ez? Azken urte pasatxonetan berdin jarraitzen duzue. Bai, igual, ez du pentsatzen berriz gehiago hunditu eta nahiko salsan sartu ginen eta nahiko da. Hori da, eta eta garrantzitsuna ez, kaso hauetan, oioak osasuntxu egotea, eritasunik ez sartzea, eta beti bada hori, kuidadori kontutan izan bar dena, ez? Bai, astero tortzen da veterinari bat hain enpresatik, eta beti berarekin ikusten dugu oioa nola dagoen, astien behin, más o menos, eta guk ere egunin ikusten dugu oioa aldaketa izaten dituen, beti infekzioniak eta hola izaten dire egunero, ez? Enbertzo digun, hiltzen dire, ez? Baina, pixko kontrola eramaten dute enetik ere bai, eta hola errezagoa. Oso ongi Julen eta Itxaso ikusten dugu ongi zabiltzatela lanean, lan guztiak baituzte bere gauzak hori badakigu aski ongi, baina, zuek gaztea zarete eta, gogoarekin, da zuen afizioarekin, badana ongi joanen da, eta jendeari gogoratu arrautzak
bakarrik ez direla konsumorako, arraultzak ere izaten direla gero jaskoak ateratzeko, eta hortara dedikatzen zaretela. Eskerrak eman bikote, eta poste gara sektorean, jende gaztea sartzen dela ikusteaz, eta espero dugu, etorkizunaren zuen eskuetan dago, jende gaztean dago, jendeak eman dezala zu bezala, horrelako pausuak. Eskerrik asko bilei da, ongi segi? Bale, berdin. Jo. Besterik gabe, iritsi zaigu agur esateko ordua, eta eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.